Erabakia jakin denetik Cristina Infantaren lehen irudiak dira lanetik atera den unea, ez die kazetarien galderei erantzun nahi izan. Inputatu gisa egin behar zuen deklarazioa bertan bera uzteko, Palmako auzitegiak gizon honen errekurtsoa hartu du aintzat, korrupzioaren kontrako epailea da Pedro Orratz. No he tenido tiempo de leerlo, gracias. Auzitegiaren autoaren arabera, Cristina Infantak senarraren iruzurrean parte hartu izanaren aztarnarik ez dago, ez da ezagutzen zuela dioen zantzulik ere. Noos institutuko bokala izana eta publizitate horri batean azaltzea ez dira delitu epaileen arabera, ez da senarraren diru sarreren erdia berarentzat izatea ere. Arrazoi hauek argudiatu dituzte 3tik 2 epaimaikideek, lehenengo aldiz Castro epaiaren kontra egiteko. Gainera, Infantaren inguruko ikerketari amaiera emateko eskatu diote eta Torresi eskari ezaiola atera behar dituen posta elektroniko guztiak ateratzeko. Infantaren abokatua pozik erabakiarekin, egon litekeen delitu fiskalaren kontra berdin jokatuko dutela dio. Hemos venido obrando hasta ahora, nada más. Zarzuelak auzitegiaren epaia errespetatzen duela esan du eta Asturiaseko printzeak berriz ez du adierazpenik egin nahi izan.